Kaixo berriro, ba, gaur beste saio bat ingo deu, pilateseko ariketakin, aurdun daun, emakumentzat, bale? Gaur, baloi handiak ingo deu, etxen bari madakazue, eta ez dela, ba, ariketa batzuk, zila baten eserritain, bai? Bale, jarriko geha baloian eserita, belauna gerrian zabaleran, hankakondo apoiatuta lurrian, bizkara luze, eta sorbala belaritik urrunduta bai, ireki ondo saietxak eta besuak gorputzan luzeeran, hasiko gehar nasa hartzen, sudurretikan, eta nasa botatzean, aktibatu abdominala bai, hartu arnaza sudurretikan, eta hauetik anbota, arnasa botatzean, abdominala aktibatu ite deu, bai, abdominala eman berdezue, bizkarre zurraldea, bai, pixa guantzatuko bazenuen bezala, eta azkenen gozai etxare bai, barruak asartze deu, bai, benga, hartu arnasa, eta arnasa botatzean, aktibatu abdominala, benga, segi, goatu, mantendu bizkara luze, eta beti zorbaldak jetxiteitugu. Venga, bi arrasketa gehiago. Eta besua gehitze ditugu. Arnasa botatzean, besuak zabalduko ditugu zorbaldan alturaino, abdominal aktibatuz. Eta arnasa hartzean, jetxite deu bai, arnasa botatzean zabaldu besuak zorbaldan alduraino, eta arnasa hartzean, jetxi mantendu bizkarra posizio neutruan luze, eta abdominala aktibatu, Hori da. Azkenengo aldiz, eta azkena gelditzega besuak zorbaldan altueran. Hartuko dugu arnasa hemen. Eta arnasa botatzean, inklinatu ingo dugu bizkarra. Aktibatu ondo abdominala. Eta arnasa hartzean, bueltatu. Bota arnasa bestaldea, lusatu. Hartu arnasa. Eta bueltatu, benga, eman mugimendua bizkarre zurrai. Eta sartu ondo abdominala. Abdominala eman bizkarre zurraldea. Benga, eta hori da mantendu bizkarra luze. Eta sorbaldak belarritik urrunduta. Benga, hori da, azken alde bakoitze. Eta bueltatu itegea, mantendu besuak zorbaldan altueran, hartze dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean, bezarkatu eta borobildu bizkar guztia, eta arnasa hartzean, bueltatu, luzatu ondo, bot arnasa, boro bildu bizkarra, zartu burua, bezarkatu itenaiz, eta arnasa hartzian, luzatu, benga, eman mugimendua bizkarre zurrai, hori da.
Venga, eta azkenengo aldiz. Oso ondo, besuak aurrea eraman, hartze dugu arnasa, eta arnasa botatzean zabaldu besua, eta bizkara errotatuko dugu, begirada eskuak emango dugu, eta arnasa hartzean bueltatu ite bea. Bota arnasa bestaldea, rotatu ondo bizkara, eta arnasa hartzean bueltatu, venga, kontrolatu mugimendu bakoitza, eta aktibatu abdominala, eh? Ariketa guztitan, principalena da, abdominalan aktibazioa, bai? Mantendu bizkara luze, eta sorbaldak belarriti jetxita. Venga, azken alde bakoitzen. Bale, osondo jetxi besuak. Venga, relajatu zorbaldak, nahi badezu eskuak aldakan jarriko ditugu, bai? Mantendu bizkara luze, zorbaldak belarritik urrunduta. Hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean pelbisa baskulatuko dugu, bai? Kenduko dugu kurbatura lumbarra, eta arnasa hartzean bueltatu. Eman mugimendua, bot arnasa baskulatu pelbisa, eta arnasa hartzean bueltatu. Venga, eta mantendu, sorbalda relajatuta, eta bakarrikan zentratze gea lumbarretan, bai? Eta aktibatzen abdominala. Venga, beste behin ingo deu. Eta guain, aldaka rotatu ingo deu, bai? Hartuko deu arnasa lekuan, eta arnasa botatzean, rotatu aldaka alde batea, eta arnasa hartzean, besta aldea. Bot arnasa alde batea, eta arnasa hartzean besta aldea. Aktibatu ondo abdominala, relajatu zorbaldak, eta bizkara luze. Benga, taldakai mugimendua emate jo. Azkenengo aldiz alde bakoitzen. Bueltatuko gardia, eta ingoitugu borobilak aldakakin, alde batea, bueltatu erdia, eta besta alde hartuko dugu arnasa lekuan, eta arnasa botatzen, egin borobil bat aldakakin, bueltatu erdia hartu arnasa, eta arnasa botatzen, besta aldea, venga, eman mugimendu aldakaie, zorbalda relajatuta. Venga, hori da. Alde batea arnasa botatzen. Bueltatu erdia hartu arnasa eta arnasa botatzen. Besta aldea. Venga, hori da. Azken alde bakoitzen. Hori da, eta arnasa hartzen. Hori da, eta arnasa botatzen. Besta aldea, bale, bueltatu erdia. Relajatuko ditugu besuak, relajatu zorbaldak. Eta jarriko gea belauniko, baino baloi gabe, bai, baloi hautziko dugu alde batean, gero erabiliko dugu luzatzeko, bai? Eta jarriko gea lauanketan, eskuak
Zor baldan altueran jarriko ditugu eta belauna gerrian zabaleran, bizkarra luze eta zor balda belarritik urrunduta. Artuko dugu arnazalekuan eta arnazagotatzean, kenduko dugu kurbatura lumbarra eta arnazartzean, bueltatu arnazagotatzean, baskulatu pelbisa, kendu kurbatura lumbarra eta arnazartzean, bueltatu, eman mugimendua pelbizai, eta goatu abdominala aktibatzia, ze? Bota arnaza baskulatu pelbiza, eta arnaza hartzian bueltatu, bigeio. Benga, azkenengo aldiz, eta bai ningo deun borobildu bizkar guztia, bai? Hartuko dugu arnaza lekuan, eta arnaza botatzean baskulatu pelbisa, borobildu bizkarra eta sartu burua. Eta arnaza hartzean luzatu bizkarra. Bota arnaza baskulatu pelbisa, borobildu bizkarra, aktibatu abdominala, eta arnaza hartzean luzatu, eman mugimendua bizkarra zur guztiai. Venga, bigeio. Oso ondo eta bueltatu itegea mantentze du bizkarra luze, arte dugu arnaza lekuan, eta arnaza botatzean zabaldu bezua, eta rotatu ingo du bizkarra koraino, begirada eskuak indejua, eta arnaza hartzean, bueltatu eta junaldatzen zabaldu bezua, eta luzatu goraino, eta aktibatu abdominala, eh? Venga, hori da eman mugimendua bizkarrez urrai. Oso ondo. Venga, azken alde bakoitzen. Hori da. Oso ondo. Venga, luzatu pixka bat. Bizkara. Vale, bueltatu. Venga, eta bukatzeko, azkenengo ariketa bat, hartuko dugu arnaza lekuan. Eta arnaza botatzean, hanka bat luzatuko dugu atzea, ipurdian alturaino, eta arnaza hartzean, bueltatu, bot arnaza luzatu beste hanka, hartu arnaza, eta bueltatu goatu, eh? Hanka luzatzean, aktibatu ondo abdominala, eta arnaz hartzian bueltatu, mantendu bizkarra luze, zorbaldak relajatuta. Benga, hori da, beste behin hanka bakoitzakin. Eta gehituko jo, kontrako besua aurrea, arnaz agotatzean luzatu kontrako besua eta hanka, aktibatu abdominala, eta arnaz hartzian bueltatu eta junaldatzen, kontrolatu mugimendua, Venga, azkena, besoetan kabakoitzakin. Hori da, oso ondo, hartuko du baloia. Bale, pixka bat ireki aldakak.
Eta bango dugu baloia aurrea eta ipurdia atzea eta luzatu hor. Bale, bultatu. Bale, xeringo geha. Zabaldu pixka bat hankak. Jarriko du baloia aurrian. Hartuko du arnasa lekuan. Eta arnasa botatzen iman baloia aurrea. Eta luzatu pixka bat aurreaka. Eta arnasa hartzian bueltatu. Pixka bat, bakoitzak alduna. Arnasa botatzean luzatu aurrea, urrundu baloia alde zuen gehiena, eta arnasa hartzean, bueltatu, venga, bire jo, bot arnasa luzatu aurrea, hartu arnasa, eta bueltatu, eta azkena, bot arnasa aurrea, hartu arnasa, eta bueltatu oso ondo, mantendu bizkarra luze, buru alde batea eta jetxi kontrako zorbalda belarritik. Oso ondo, benka bestaldea. Erdia, eta bera jeetxiko kotxa. Bueltatu. Ba, oso ondo, neskak. Espero ez gustatu zaizuela eta jun praktikatzen etxen pixkanaka, bale? Hala, beste bat arte, agur!